Kaixo lagunak, zer moduz? Begira, gaurkoan beste ipuin batek hartzen dizuet. Entzun nahi duzue? Bai? Ba, gerturatu. Ilargirako trena. Kontatzen dutenez, duela urte mordo bat, lur planeta, gu bizi garen planeta hau, gau batez, erabat ilun geratu zen. Jakin nahi duzu zer gertatu zen? Ba, zabaldu begiak eta erne belarriak. Gasteizen, beste herri askotan bezala, tren bat zegoen, bere gurpil, bagoi eta eserlekuekin. Egunero, handik eta hemendik zebilen, bidaiariak leku batetik bestera eramanaz. Baina Gasteizko tren hau, berezia zen, ez zuen gidaririk. Eta gainera, egunez, bidaiarruntak egiten zituen, baina... Gaua heldu orduko, bere erraietatik irten eta ilargirako bidaia hasten zuen. Bera baitzen, ilargia piztea arduratzen zena. Gauero, bidai berdina egiten zuen. Eguzkia neka eginda zegoenean eta lotarako gogoa zuenean, trenari oiu egin, eta hau ziztu bizian igotzen zen zerura. Eguzkiari ondolo egin esan, eta ilargia piztera joaten zen. Gaua zen munduko txoku guztietan argi apur bat egon zedin. Eskerrak tren honi, bestela, eguzkia sartu orduko, erabateko iluntasunean biziko ginateke, goizean berriz ere eguzkia irten arte. Baina egun batean, trenak ilargirako bidea hartu zuenean, bat-batean, hodei beltz eta trumoitsu artean trabaturik geratu zen, ez aurrera, ez atzera, ezin zuen mugitu. Denbora aurrera joan ala, trenak leku berean jarraitzen zuen, eta azkenean eguzkiak zera esan zion trenari. Sentitzen du tren maitea, baina dagoeneko oso nekaturik nago. Logura handia dut eta lotara joango naiz. Hori esan eta erabateko iluntasuna gertatu zen. Zerua argi gabe geratu zen. Gasteizko haur asko zerura begiratu eta zeozer arraroa gertatzen zela ohartu ziren. Non zeuen ilargia, zer gertatu zitzaion? Hala, gau osoa ilun pasa zuten, hurrengo egunean eguzkia irtezen arte. Barrutia ikastolako haurrak zeozer egin behar zutela erabaki zuten. Ez zuten beste gau oso bat iluntasunean pasa nahi, trenari lagundu nahi zioten. Baina nola? Elkarren artean lasai eta txandak errespetatuz hitz egin zuten, eta erabaki bat hartu zuten. Bata bestearen gainean jarriko ziren, dorre altu bat eginez, eta trena trabaturik zegoen hodeiraino igoko ziren, ura askatzera. Esan eta egin, pixkanaka, inori minik egin gabe, bata bestearen gainean jartzen hasi ziren, eta trena zegoen lekuraino iritsi ziren. Guztiok aldi berean putz eta putz egin zuten, eta azkenean hodeiak joan egin ziren. Trena aske zegoen, eta pozez zoratzen. Horregatik, barrutiako neskamutilak trenean igotzera gonbidatu zituen, eta ilargirako bidea hartu zuten. Bidetik, eguzkia ikusi zuten, neka eginda, lotarazi joala. Ilargira iritsi ziren, eta azkenean, trenak ilargia piztu zuen. Ene, azebeldurra pasadudan, esan zuen ilargiak, ez zait iluntasuna gustatzen. Mila esker trena, eta nola ez, barrutiako aurrak. Itzultzeko ordua iritsi zen, oso berandu zen, eta aurrak lotara joan behar zuten. Ilargia horren pozik zegoen, musuak banatzen hasi zela aur bakoitzari. Eta badakizue gauza bat? Musu hoiek izar bilakatu ziren. Horregatik, gaur egun,
barrutiako aurroiei esker, zerua izarrez beteta daukagu. Eta trena lasai-lasai bizi da, badakielako noizbait ilargirako bidean zer edo zer gertatzen bazaio, beti edukiko duela lagunduko dion inor. Eta hau, egia ala gezurra, zuek bidaiatu zazue ipuinen mundura. Aio!